guk, irakasleok, batzutan, familia etortzen denean, igual ez dugu gehiagik sinisten. Segun ze familia den, edo ze ikaslea den, ez gara errez kokatzen, biktima, ustezko biktima horren aurrean. Ze biktima mota desberdina daude. Eta imaginat, irudikatu. Horrez, irudikatuko dezute, ikasle bat, neska edo mutila izan da, baina hemen ere, genero aldagaia dago, imaginatu zazue, ikasle bat, zirikatzailea, provokatzailea, denbora guztian, gelan mugitzen den hoietako bat, edo besteak zirikatzen duna, eta irudikatzen duzute. Eta hurrengo egunean, edo ez dakit noiz, etortzen da ama edo aita, eta esaten digu, biktima dela, jazarpena egiten diotela. Gaizki kokatzen gara horren aurrean. Gure usteak edo gure atribuzioak zesaten dugu, jo, hori biktima, zaila da, denbora guztian ari da provokatzen. Bai? Batzutan, zaila egiten zaigu irudikatzea ikasle hori biktima izan daitekela. Batzutan atribuzioak egiten ditugu, bai. Paradogikoa da, fenomenoa, zaila egiten zaigu sinistea ikasle batzuk biktimak izan daitezkela. Ta esfortzua egin behar dugu sinisteko benetan biktima izan daitekela. Bai, oso paradogikoa da. Aztertzen hasten garenean kaso bat edo bestea, batzutan ezin dugu sinistu, esaten dugu keba ez da izango. Sakondu egin behar dugu. Asko sakondu egin behar dugu. Zer batzutan, biktima izan den bat, erreakzionatzen du, erreaktiboa, biktima reaktiboa da, eta bilatzen du beste biktima mota bat, bera baino nahulagoa den bat, eta bakarrik ikusten dugu zati hori. Bueno, ez naiz hasiko horretan orain, porque saio oso bat beharko genuke, esan nahi dudana da oso konplexua dela gaia, bai.